A ber, ariketa hau eta maseigarren orrialdeko bigarren ariketa da. Eta, eskatzen digute, sailkatzeko hemen dauden 6 zenbaki horiek arrazionala ala irrazionala direnen arabera. Bueno, zeintzuk dira irrazionalak, zeintzuk ez dira arrazionalak? Erro ez zehatzak eta pi adibidez. Vale? Edo, zifra martar infinito ez periodiko dituzten zenbakiak ere irrazionalak dira. Beste guztiak arrazionala dira. Beraz, markatuko ditugu. Arrazionalak, hau, minus erro lau bidenez arrazionala da, eta beste hau ere minus azpiren arrazionala da. Eta beste hirurak, erro hiru ez denez zehatza irrazionala da, basati erro bi ez denez zehatza irrazionala da, eta pi ere ezin da idatzi zatikieran, beraz irrazionala da. Vale? Orain, ordenatu behar ditugu txikinetik handienera. Txikienak negatiboak dira. Vale? Minus erro lau da minus bi, eta minus zazpiren minus 2,0, beraz txikiena minus zazpiren. Gero, minus erro lau. Eta gero dauz beste lau. Bat, bi, hiru, eta laugarrena. Handiena, argi dago, bi pi dala. Vale? Eta beste hirurak, erro hiru zati bi, bat zati erro bi, eta 0,8 periodo, kalkuladoraz, kalkulatuko gu, ea, zein da handiagoa. Bai? Erro hiru zati bi, berdin 0,866, bai? Idatziko du hemen. Erro hiru zati bi, dala 0,866 olanek. Bestea 0,8 zazpi periodo, handiagoa da hau baino, eta basati erro bi, behingo dugu, bat zati erro bi, berdin 0,6. Vale? Orduan, basati erro bi da 0,607 olanik. Beraz, zein da txikiena? Bat zati erro bi, gero erro hiru zati bi, eta gero 0,8 periodo. Bai? Eta amaitzeko, galdetzen dago, zeintzu diren zenbaki errealak parkatu. Erantzuna oso simplea. Danak dira errealak. Bai? Zehatzik, errealak dira, arrazionalak eta irrazionalak be bai. Vale? Oso.